Geure ingurumena, geure etorkizuna, geure eskubidea lemapean, urtero zure artea erakutsi eta gainera diru apur bat irabazteko aukera izaten duzu. Izan ere 7.000 euro banatzen dira saritan lehiaketa arrakastatsu honetan. Zer iruditzen zaizu? Artista bazara, argazki politak ateratzen badituzu, edo istorio interesgarriak asmatzen edo zure burua usteak modu artistikoan marrazten badituzu, zergaitik ez zara lehiaketa honetara aurkezten? Ingurugiroaren inguruko zure ikuspegia garrantzitsua da. Egin behar duzun gauza bakarra antolatzaileek adierazten duten gaia jarraitza da. Ingurugiroa da ardatza, geure eskubidea eta etorkizuna delako. Hortaz, atera argazki bat, kontakizun eder bat asmatu edo egin zerbait formatu digitalean naturaren aldeko zure errespetua islatzen dutena. Adierazi zure ikuspegia, zure pentsamoldea ingurugiroaren zaintza, kontserbazio eta problematikaren inguruan. Agian sortea duzu eta sari bat eramateko aukera duzu. Utzi zure irudimena aske, zure aukera izan daiteke, zure lana lau haizetara zabaltzeko momentua izan daiteke, ingurugiroaren aldeko zure jarrera erakusten baduzu. Adieraz, zaitez!